Berarekin egoteko 1200 kilometro bidaiatu behar izaten ditu. Asierren gainerako senide eta lagunek bezalaxe. Horietako bat, Lontxo da, Asierren osaba. Txalo bero bat deantzako. Eskerrak eman edizkiet, gizakate honen antolatzailei, hemen zuen aurrean hitz batzuk esateko eskatu didatelako. Asierren osoa naizenez, eskerronez egingo dut hori eta bihotzez hitz egingo dut. Labur izango naiz hala ere. Gazte zelarik hartutako erabaki baten ordainetan omen dago espetxean Asier esaten digute Frantziako justizia arduradunek. Birgizarteratzeko beharra omen dago, beharrean omen dago, eta horregatik egon beharra omen du espetxean askatasunik gabe. Asierrek ez du birgizarteratzeko beharrik. Legeek diotenez, egia da, espetxeratua birgizarteratzeko gaitu beharko lukela espetxeko bizimoduak. Ikerketa guztien emaitzek aldiz aurkakoa frogatzen digute. Gizakia zakartu, zekendu eta berekoitu baino ez dute egiten espetxe barruko baldintzek eta harremanek. Espetxeak berak, beraz, ez du legeak dioena betetzen. Azken urteotan bizi izan dugun antzerkiak ezer erakutsi badigu, nolabaiteko izaera politikoa duten espetxeratuek gorrotoa eta mendekua dute nozitu beharra. Gaur egun indarrean dagoen espetxe legedia ez dago gizatasun jator baten ikuspegi eta irizpideetan oinarritua. Oso bestela, gorrotoa eta mendekoa dira egoera horren gidariak. Asierrek orain urte asko hartutako erabakiekin ados egon edo ez egon, horrek ez du esan nahi ordea, espetxeratuek gorrotuaren eta mendekuaren pozoietan murgilduta bizi behar dutenik. Ez da, espetxealdia zentzurik gabe luzatu daitekeenik ere. Gizatasunak izan behar du nagusi eta oinarri espetxean ere. Gizatasunezko harremanek soilik gaituko baitute edonor gizartean gizatasunez bizi alizateko. Agintari politikoek garbi eduki beharko lukete hori, naiz eta zenbait girotatik gorroto eta mendeko eskabidea jaso indarrandiz. Mahatma Gandhik aspalditxo ozenki adierazi zigunez, gorrotoa eta mendekua ez dira baliabide egokiak gizarteko gatazkak konpontzeko orduan. Gehiago oraindik, hondamen dira bideratuko lukete gizartea gorrotoak eta mendekuak. Birgizarteratzeko baldintzak betetzen dituela erakutsi digu gainera Asierrek. Espetxeko baldintza eskasetan bizi izanik ere, maitasunean oinarritutako familia bat eraikitzeko erabaki hartu baitzuen Ainhoarekin batera. Eta hortxe dago, maitasun erabaki horren fruitu, intza txiki maitagarri. Espetxeetako giro zekenean horrelako erabaki bat hartzeko gai dena, gizartean erantzako izenaz bizitzeko ere gaituri dagoela jada erakusten du horrek. Horregatik esan nahi diogu gaur ozenki Asierri, etxean nahi zaitugu, familian behar zaitugu. Ainhoarekin eta Aintzarekin batean ikusi nahi zaitugu herrian bizitzen lagun artean indartzen. Asier, Ainhoa eta Aintza maiteti ditugulako nahi dugu, behar dugu Asier gure artean.